Ekaizentarrek aurreratu zuen moduan, Europako giro politikoa eraldatu indau Brexitak. Gertatzen ari diren aldaketen artean, Europa eta Estatu Batuen arteko harremanak izan daitezke ziur asko kaltetuenak. Ez dugu ahaztu behar, Europar Batasunaren barne, Britainia Handiak betidanik eduki dau oso jarrera argia Europa Estatu Batuekin lotzearen aldekoa. Estatu Batuen estrategiaekin eta hain zuzen sektore finanzieroaren estrategiekin. Uztailean 7 Jean-Claude Juncker, Europar Batzordeko lehendakariak, argi eta garbi adierazi zuen Barack Obamari, Varsoviako gailurrean, arazorik ezala egon behar TTIP, Europa eta Estatu Batuen arteko merkataritza hitzarmen delakoak, TTIP sinatu ahal izateko urte honetan bertan. Hala ere, elkarrizketa edo baieztapen horren helburua argi eta garbi Barack Obama lasaitzea zen. Barack Obama lasaitzea hain zuzen, orain arte, gero eta sendoagoak izaten ari direlako, Europako agintari politikoen artean, TTIPen aurrean agertzen ari diren desadostasunak. Brexitaren ondorioz, desadostasun horiek bapatean gero eta nabariagoak bihurtzen ari direla. Adibidez, Berlinen izandako konferentzia baten, Alemaniako Mittelstand delakoaren konferentzia baten, Mittelstanden elkartearen, Mittelstandeko enpresa ertainen egitura biltzen duen elkartearen konferentzia baten, argi eta garbi adierazi izan, TTIPen helburuak ez etozela bat Europaren helburuarekin, eta haien ustez neurri handi baten TTIPen arrisku funtseskoena izan zala edo dala nolabaiteko merkataritzarloko edo ekonomiarloko NATO berri bat sortzea edo sortu nahi izatea. Ekainan amaieran, Brexit eta egun batzuk geroxeago, Frantziako lehen ministroak, Manuel Valsek, argi eta garbi adierazi zuen, Jean-Claude Junckerrek esandakoaren kontrakoa hain zuzen, ezinezkoa dela TTIP onartu ahal izatea 2016an. Eta auskalo, noizbait onartu izan behar den. Bueno, oroar onartua denez, TTIP delako hitzarmena aurten ez bada sinatzen oso zaila izango da noizbait sinatzea. Oso lotuta dagolako Barack Obamaren estrategia politikoekin, eta ziur aski Estatu Batuetako lehendakari berri bat izan ezkero, bata edo beste bata izan da, negoziazioak berraztertu edo hutsetik hasi beharko lirateke ziur asko. Beraz, argi eta garbi esan daiteke, orain arte ez badabe lortu TTIPen sinadura, gero eta aukera gutxiago dago, benetan TTIP noizbait sinatu ahal izatea. Ez da ezer baztertu behar jakina, kontutan hartuta, ez bakarrik arlo honetan baizik eta Europa eta Estatu Batuen arteko harremanetan eta oro har mendebaldeko egoera politikoan dauden gorabera estrategikoak, politikoak, militarrak,
eta kontestu horretan dena da posible, interes handia daudelako jokoan. Baina gauza asko aldatzen ez badire, esan dugun moduan, gero eta aukera gutxiago dagoz tip benetan sinatu alizateko datozen hilabetetan.